Julen Madariagaren liburuak azpimarratzekotan zerbait, argi eta garbi uzten duena da, uzten duen mezua da, bere esaldi horretan dagoena. Eta sortu zutenek, xede eta asmo politiko batzuekin jokatu zuten orduan, eta bukatzen ari den honetan, alegia, etak borroka armatua utzi duen honetan ere, arrazoi bakarra, xede politikoak izan dira, horregatikan eginda alde bakarrekotasunetik, eta baita ere hori da, gelditu behar dena etorkizunean, eta erakunde zibila bezala, bere erantzun kizun guziek onartzen, ari den einean.